Gure planetaren 70% itsasoa da. Bai, ura. Itsasoek klimaren oreka mantentzen dute. Guk arnasten dugun oxigenaren zati handia sortzen dute. Eta milioika izaki bizidunen etxea da. Baina itsasoa arriskuan jartzen ari gara. Kutsadura, gehiegizko plastikoak, egoera hau hobeto kudeatu behar dugu. Eta helburua argia da. Itsasoak eta hondartza babestu. Naturarekiko harreman arduratsua eta osasuntsua mantenduz. Zorionez, hemen Euskal Herrian hondartzak garbi edukitzeko proiektuak eta ekimenak daude. Elkarte ekologikoak, boluntario taldeak, honen bidez itsasoa eta hondartzak garbitzen dira. Beste pertsonek utzitako hondakinak bilduz. Gero eta produktu eta marka gehiago eco-friendly etiketa dute. Itxuran ingurumenarentzat osasungarriak dira, baina ikusi behar dugu ea egia den ala ez. Esaterako surflariek gero eta kontzientzia handiagoa dute. Hondartzetatik hondakinak jasotzen dituzte eta zero plastiko ekintzak sustatzen dituzte. Adibidez, material naturalez osatutako produktuak erabiltzea, modu jasangarrian egindako arropa erabiltzea, edota itsas animalien zaintza bermatzea. Lurra gure etxea da, baina bere anaia itsasoa ere behar dugu. Horretarako agenda 2030ko 14. helburua topatzen dugu. Urpeko bizitzaren zaintza. Guztiok lagundu ahal dugu. Hondartzara joaten garenean zaborra bildu, ez bota hondakinak itsasora, edo gure balorekin bat egiten duten produktuak, markak eta brandinak kontsumitu. Guztiok lagundu ahal diogu itsasoari.